Abustua ustailaren amaierarekin batera, hilabete beroa izaten ari da baratzerako. Udako hirugarren auzolana iragan abustuaren 9an egin ostean, laugarren auzolanarentzako lekua ere eta data prestatuta dute lantaldeko kideek. Izan ere, datorren abustuaren 23an arratzaldeko 6etan ekingo diote lanari. Une honetan, baratzen aurki daitezkeen landaren artean, lekak, indabak, ekiloreak, kalabasak, piperrak, piparrak, tomateak, tipulak, berenjenak, artoa eta marrubiak dira besteak beste. Animatu eta zatoz zure bai, baratzaz gozatzera.